Gabon deizuela guztioi, espetxeratu zituztenetik urtea igaro berri den honetan Altsasuko auziko ahozko epaiketak badu data. Auzipetuen gurasoek sare sozialetan zabaldu dutenez, datorren urteko apirilaren 17-27 bitartean izango da epaiketa hori Espainiako Auzitegi Nazionalean. Gogoratu, 8 gazte daudela auzipetuta, horietako 6 50 urteko espetxe zigor eskaera egin diela fiskaltzak, 12 urtekoa beste bati eta 72koa azken bati. Gogora ekarri beharreko kontuen artean dago, joan den astean betezela urtea, 8 gazte atxilotu eta horietatik 6 espetxeratu zituztenetik, urtebete geroago espetxean jarraitzen dute Adu Ramirez de Alda, Jokin Unamuno eta Oian Arnaz Altsasuarrek. Iazko urriaren 15-ko goizaldeko gertakariak epaituko dituzte. Altsasuko taberna batean, kaleko jantzitako 2 polizia eta beren bikotekidea jotzea terrorismo delitutzat jo zuen Espainiako Auzitegi Nazionaleko instrukzioko 3. epaitegiko Carmen Lamela epaileak eta hark aginduta atzeman zituzten 8. Joan den astean gainera defentsako abokatuek kezka adierazi zuten auzian izaten ari diren berme falta dela. Eta Nafarroan badira bestelako kontuak ere, hezkuntzako oposaketako lan zerrenda bakarraren onarpena ezagutu dugulako gaur arratsaldeko lehen orduan, Amaia Eneterreaga lankideak bildu ditu horri buruzko xehetasunak. Eta Nafarroan azkeneko momentuko berri bat ere jaso ahal izan dugu. Nafarroko gobernuaren atarian izan ere sindikatuetako ordezkariak atera berritan onartu dute zerrenda bakarraren aldeko apustua eginen duela gobernu honek datozen oposaketetara begira. Eta LAB sindikatutik balorazio positiboa egin dute Nafarroako gobernuak gizarte eragileetatik egindako eskariari jarraiki erabaki hartu duelako. Bueno, LABen ildotikan nola ez, hainbat urtetan aldarrikatu dugun oain hainbat jendearentzako modu bortitz batez eta iraunkor batez ematen zen eskubideen urraketa gainditzeko fase batean sartu gara zuzen ere zerrenda bakarra oposizioetan jartzeko. Pozik egon behar dugu, ikusi dugu gainera teknikoki bidea egina dagoela, posiblea dela, eta nola ez, honek irekitzen duela atea benetan berdintasunaren ildotikan eta nola ez, kapazitateari begirako oposizioak aurrera egiteko eta guztiok baldintza berdinetan egoteko. Hezkuntza komunitateari berriro esaten diogula gure lanarekin, gure mobilizazioarekin lortuko dugula oain zerrenda bakarrarekin ikusi den bezala eta animatzen dugu alde batetikan jendeari animatzen dugu parte hartzeko eta hezkuntzari benetan ardura hartzeko gai honekin eta ahalik eta lasterren benetan eusteko eta aurrera begirako planteamendu zehatz eta egoki bat gurekin batera baldin bada egiteko. Gai horiei begira jarriko gara gaurko albistegi honetan eta beste zenbait ere aurreratuko dizkizuegu lerroburuetan. Gaur hasi dute Espainiako Kongresuan kupoaren eta kontzertu ekonomikoaren legeen tramitazioa, bi legeak osteguneko osoko bilkuran eztabaidatu eta bozkatuko dituzte, eta Alderdi Popularrak, PSOEk eta EAJak aldeko botoa emango dute. Kongresuaren babesa jaso ondoren, Senatuan jarraituko du eztabaidak. Euskal Herria Bilduk iragarri du abstentzio kritikoa agertuko diola kupoaren legeak. Gure autogobernuko kontzertu ekonomikoak daukan garrantzia kontutan izan da, eta kupoaren bidez ordaindu beharreko negoziazioaren izaeran, moduen eta inguruan oso kritikoak izan arren, Euskal Herria Bilduk aldeko botoa emango du ostegunean. Kontzertu ekonomikoaren legeari baiezkoa emango dio, baina kupoaren legearen aurrean gurea abstentzio kritikoa izango da. Esan dugun bezala, azken 10 urteotan Espainiako gobernuak eta PP izan duten txantai jarrerarekin oso kritikoak izango gara. Lege horiek negoziatzeko EAJak izan duen jarrerarekin zer esanik ez, legebiltzarrari bizkarra emanda eginda eta berez dagozkigun eskubideak truke politikorako erabilira eta guzti horregatik da gurea abstentzio kritikoa. Marian Beitialarrangoitiak eta Leire Pinedok salatu dute lege hori EAJaren eta PPren artean izandako negoziazioen ondorioz iritsi dela 10 urtez iraunduen blokeo baten ondoren. Espainiako gobernuak denbora tarte horretan ez duelako legea betetzeko borondaterik izan. Eta deitoratu egin dute, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako herritarren ongizatea Espainiako gobernuaren unean uneko ahultasunaren arabera erabakitzen dela. Gainera, bereziki kritikatu dute, jeltzaleak prest egotea, Katalunian 155. artikulua ezarri duten alderdiekin negoziatzeko. Ikusten duguna da, PNVek badirudiela autu bat egin duela jada, badirudi PP eta PSrekin adosteko bidean dagoela, beraz,
155eko alderdien aldeko autua egingo duela. Hori ematen du, beraekin zen genuenean gure gaiak mahai gaineratu genizkion, baina badirudi berak da hartu duela, edo hori ematen du gutxienez lehendakariaren hitzak entzunda eta Mendiaren hitzak entzunda ez, PP-rekin adostasun batera heltzeko erraztasuna jarriko dituztela, beraz gure jatzako argi dagoena da zerga politikaren alorrean aldaketak egiteko prest omen daudela 155 bultzatu egin duen alderdiarekin adostasun bat lortzeko. Kataluniako presidente orde Oriol Junquerasek aske gelditzea eskatu du 155. artikulua bete egin dutela argudiatuta. Gauza bera diote espetxeratuta dauden beste kontseilari batzuek ere, Jordi Turulek, Josep Rulek eta Joaquin Fornek ere aurkeztu dituzten helegiteetan. Horrez gain, hauteskundetara aurkeztuko direla nabarmendu dute Rulek eta Turulek eta oske uzteko eskatu diote epaileari. Berezki kritiko agertu dira erabaki horrekin Ciudadanseko Inés Arrimadas eta Kataluniako Alderdi Popularreko buru Xavier García Albiol. El senyor Junqueras no s'ha tornat constitucionalista ni s'ha tornat a favor de la unió dels espanyols i dels europeus a dintre de la presó. O sigui que jo crec que és una estratègia que jo respecto des del punt de vista judicial, però que políticament que ningú s'enganyi. Si tornen a governar, tornaran a fer el mateix. A Junqueras y a Puigdemont especialmente no les puede salir gratis decir ahora que todo era broma, que la República se acabó en el momento en que se cerró el Parlamento de Cataluña. Pero ¿qué cachondeo es ese? Iazko Sanferminetako bortxaketaren inguruko epaiketa aste erabakigarrian sartu da, ostiralean edo astelenean bukatuko dela iragarri dute. Zentzu horretan, indarkeria sexistaren kontrako plataformak agerraldia egin du Iruñean, auziari buruz bere irakurketa plazaratzeko. Edurne Senosiain lankidea izan da bertan eta hark ekarri dizkigu xehetasunak. Emakumezkoek eguneroko bizitzan pairatzen dituzten egoera matxistak, bai eta sexu erasoak bizi izan dituzten emakumezkoen hitza zalantzan jartzea gogor salatu dute plataformatik. Hori dela eta administrazioaren aldetik genero formakuntza eskatzen dute, emakumezkoen eskubideak eta benetako berdintasuna errespeta daitezen. Horrela, datorren larunbatean Iruñean izanen den manifestazioan parte hartzera deia luzatu dute. Manifestazioa Gaztelu plazatik arratsaldeko 8:00 abiatuko da. Zure egia gurea eginez lelopean. Emakumeak indarkeria sexista egunero pairatzen jarraitzen dugula, esaten dugunean zalantzan jartzen gaitu. Kalean, etxean, lanean, jai esparruetan, indarkeria milaka aurpetu ditu. Irainak, mehatxuak, eraso sexualak, erailketak. Emakumean kontrako indarkeria ezinbesteko gai politikoa izan behar da. Bigarren maila batera baztertuak izateaz kokoteraino bai gau. Emakumearen egia, gure hitza, gure kontaketa eta bizipenak zalantzan jartzen dituzte. Indarkeria sexista salatzen duen emakume bakoitza zalantzan jartzen. Gure ahotsa isilarazi nahi dute. Beharrezkoa da sistema judiziala, zerbitzu sozialak, hezkuntza, genero eta genero indarkeriaren formazio ona izatea. Bilbon hainbat lagun atxilotu ditu Guardia Zibilak emakumeen salerosketaren aurkako operazio batean. Operazioa Bizkaiko beste herri batzuetara ere hedatu da, besteak beste Portugaletera. Sexu esplotazioaren eta pertsonen salerosketaren kontra, Guardia Zibila egiten ari den polizia operazio baten barnean kokatzen dira atxiloketa horiek. Alakanteko epaitegi baten ikerketaren arira esku hartu du poliziak Murtzian, Almerian eta Madrilen ere. Operazioa irekia dago oraindik eta ez da atxiloketa eta miaketa gehiago egotea baztertzen. Emakumeen kontrako biolentzia etengabe dugu izpide zoritxarrez eta ezinbestez eta azaroaren 25 arira biolentzia matxistaren nazioarteko egunean fokua hurbileko harremanetan jartzeko beharra nabarmendu du Bilgune feministak. Ikusten ez den biolentzia hori argitara ateratzearen garrantzia nabarmendu dute erraiak azalera leloarekin. Era berean lehentasuna prebentzioan indarrak jartzea dela iritzi diote. Baina hurbileko bortizkeria horiek oraindik era askotarikoak direla uste dute, ez dela nahikoa muturreko egoeren aurrean pankartaren atzean jartzea, hedabideen aurrean adierazpenak egitea, edota betearazleak ere ez diren estatu itunak idaztea. Aldiz, hitz horietatik ekintzetara pasatzeko beharra dagoela adierazi dute. Azaleko keinuetatik harago joan eta errotik heldu behartzaiela indarkeria sexista ahalbidetzen duten egitura
egoera patriarkalei. Horretarako lehentasuna prebentzioan indarra jartzea dela esan dute eta lan hori etxean hasi behar dela peinetan, konpartsetan, elkarteetan, kuadrilan edo lagunaren bikote harremanetan. Adierazi dute konpromisoa kolektibizatu beharra dagoela eta bitarteko gehiago eskaini antolatutako mugimendu, eragile sozial, sindikatu edo alderdietatik. Martuteneko espetxean sartu dute Pasaiako alkate ohia, Amaia Agirregaberiari 2 urte eta erdiko zigorra ezarri zion Gipuzkoako auzitegiak eta gaurtik aurrera bete beharko du. Herritarrek babes adierazi diote espetxera sartu aurretik, baita igandean herrian ere, izan ere askorentzat ulertezina eta bidegabea da Agirregaberia espetxeratzeko erabakia. Babes horregatik eskerrak eman ditu berak, espetxeratu aurretik grabatutako bideoan. Bideo ikusten duzutenean Martuteneko pareten artean egongo naiz. Baina, aprobetxatu nahi izan dut azkenengo mendibueltatxo hau, zuei eskertzeko hilabete guzti hauetan eskaini diguzuen babesa eta maitasuna. 10 urte izango dira justu garai hauetan Lantxora iritsi ginela, herri baten bila, gure familia aurrera eramateko herri baten bila, eta herri hori topatu ginen. Zuek zarete gure herria. Eta, berriro ere eskertu, maitasun guztia, elkartasun guztia, jakizu egin duzuen gauza bakoitzak, sinadura bakoitzak, besarkada bakoitzak, keinu bakoitzak, bere balioa izan duela, indartsu gaude, indartsu goaz eta indartsuago bueltatuko gara. Mila esker guztioi eta laizter arte, musu bat. Herritar baten eta udaltzain batzuen arteko liskarrean esku hartu zuen Pasaiako alkate ohiak 2013 urtean emakumearen kontrako ekimen judizialik ez hasteko eskatu zuen alkateak, haren egoera pertsonal eta familiarra kontuan hartuta kaltea handiagoa izango zelakoan, eta 4 urte igarota udaltzain berberek salatu zuten alkate ohia. Iker Rokandiori ere zigor bera ezarri zioten eta hark Zaballako espetxean sartu beharko du laster, herritarrek 3. gradua eskatu dute bientzat. Hizkuntza proiektua garatzeko gida praktikoa aurkeztuko du sortzen elkarteak abenduaren 2an Diman. Elkarteak iragarri duenez, ikastetxe guztiek sortu behar duten dokumentua da gida hori, bertan ikastetxetako hezkuntza proiektuan oinarrituta, hizkuntza helburuak finkatuko dituzte eta ondorioz, hizkuntza ezberdinen irakaskuntzarako irizpideak eta ikastetxeak dauzkan barne zein kanpo harremanetarako hizkuntza irizpideak ere jaso beharko dituzte. Bestalde, Ana Irezabal kazetariak bizitzaren zati bat kontatu diotenei eskaini zien atzo Euskal Kazetarien Elkarteak eta Kazetarien Euskal Elkargoak aitortu dioten Euskal Kazetariak saria, bereziki errefuxiatuak gogoan hartuta. Izan ere, guda eta gatazka zonaldeetan egindako lanagatik saraitu dute Irezabal, euskarazko kazetaritzaren lorpenak ere goraipatu ditu bere aldetik eta nabarmendu ilusio berezia egiten diola etxekoengandik aitortza jasotzeak. Eta oso polita da gainera, profesioko jendearen babesa jasotzea ez, eta niri gehien unkitu nahuena izan da inguruan ditudan lankideak pozik ikustea, eta oso unkituta nago, oso polita da. Nik uste dut baietz, nik uste dut baloratu dena izan dela, borixe, azken urtetan agian errefuxiatuen dramari egin diodan jarraipena, baina egia esan ni oso gaztea sentitzen naiz, eta hasi berria esango nuke ez, eta orduan horregatik pixkat hori oso unkituta nago sari banaketarekin. Irezabalekin batera, beste kazetari batzuk ere saritu dituzte ekitaldi berean. Adierazpen askatasunaren Jose Maria Portel saria, Gervasio Sánchez eman diote, ibilbide profesionala atalean Mariano Ferrer eta Iñaki Iriarte nabarmendu dituzte, pertsonaia edo gizarte erakundea izenekoan Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa Nagusia eta kazetaritza digitala atalean Mikel Iturralde saritu dute Treneando blogagatik. Ate joka dugu Euskaldunontzat urteko kultura zita garrantzitsuenetakoa dena, abenduaren 6tik 10 izango da aurtengo Durangoko azoka, eta antolatzaileek gaurko izan aurreratu dute zeintzuk izango diren aurtengo nobedadeak Landako erakusta azokan egindako aurkezpenean. Bertan izan da Jone Batizabala lankidea. Astebi baino ez dira falta Durangoko azoka kateak zabalditzan. Eta gaur, 52. edizio honetako nobedade eta datu orokorren berri eman dute. 200 nobedade, 240 stand, 129 parte hartzaile, sormenaren lurralde bilakatuko da Durango, abenduaren 6tik 10. Gaurko agerraldian, azoka osatzen duten 8 guneetako egitarauaren berri ere eman dute. Aurtengo berrikuntzen artean, Argisaiola sariaren ingurukoa egongo da. 25 urteko ibilbideari errepasoa egin, eta sortzaile berrientzako sormen bekak aurkeztuko ditu azokak. Argisaiola saria 25 urtetan eman dugu, eta Argisaiolaren helburua
izan da persona, erakunde, talde horren aitortzea, euskal kulturaren alde egindako lana, oso arlo desberdinetan. Baina ikusten gendun ere etorkizunera begira hainbat sortzaile, arlo desberdinetako hainbat sortzaile ditugu geure artean, eta benetan horrei moduen baten laguntzea, beka baten bitxartez, da beka horre gainera prozedura oso hartuko dau. Ideia hori gauzatu eta gero produzitu ere bai. Euskal selekzioak larun batean jokatuko du Txekiaren aurka Ipuruan, 18 jokalarik osatuko dute deialdia. Atletikeko 11, Realeko 6 eta Bartzelonako 1. Emakumezkoen Euskal selekzioa jokatuko duen 10. partida izango da eta etxeko aurrenekoa 2014ko abenduaz geroztik. Inigo Juaristik debuta egingo du hautatzaile gisa, Aldamenean, Aintzanen Finas eta Iraia Iturregi dituela. Jokalarien artean, Damari Segurrola, Joana Flaviano eta Maite Orozentzat lehen partida izango da. Txekiar Errepublika 15. da UEFako sailkapenean eta ez da inoiz sailkatu ez munduko koparako, ez da Europako txapelketarako ere. Baina bolada honean dago, duela gutxi ez du jarri baitzizkion gauzak Europako selekzio indartsuenetako bati. Alemaniari soilik bat eta huts galduta haren aurka. Islandiaren aurka ere hutsean berdindu zuen. Eta Euskal selekzioarekin jokatzera doazen Realeko jokalariek bultan entrenatzaile berria izango dute, talde txuri-urdinak Gonzalo Arkonada teknikariaren fitxaketa baieztatu baitu. Donostiarraren lehen esperientzia izango da, emakumezkoek osatutako talde batean, baina futbolean eskarmendu handiko prestatzailea da. Aurretik besteak beste, Realean bertan, Tolosan, Beasainen, Burgosen, Tenerifen, Real Unionen, Kadizen, Jaenen edo Barakaldon aritutakoa da. Juanjo Arregi kargutik kendu ondoren, txuri-urdinak entrenatzaile bila aritu dira eta 5 puntu eskasekin Arkonadaren agindupean Realak jaitsiera postuak utzi nahi ditu. Saskibaloian Bilbao Basketek Devin Thomas estatubatuarra fitxatu du Tim Keptonen utxunea betetzeko. 24 urteko egal pibotak 2 metro eta 3 zentimetrotako garaiera du. Wake Foresteko unibertsitatean aritu ostean, Turkiara egin zuen salto joan den denboraldian. Errebotean lagundu eta intentsitatea eskainiko dio Thomasek beltzezko gizonei eta bilbotarren erronka beko postuetatik ateratzea izango da.